hasiko da, bai, bestela beti badakizue berandu ibiltzen gea, kafe garaia berandu iristen gea, are berandugo kafe ondorenera, orduan hasiko bai. Egunon, eskerrik asko guzti ditutzagatik, hirugarren urte ezingo dugu kultura saretzen programako batzar orokorra, lehen urtea Gordailun egin genuen, bigarrena iaz Tabakaleran, eta aurten hemen Ingartza monumentu multzo eder honetan. Ni Carmele naiz, eguneko aholkularia, kultura saretzen programa nabiena, beste lankide batzuekin batera, eta aurkezpen honen atzetik, Beasaingo zinegotzi Xabier Matarazek eta Denis Itxasok, kultura, turismo, gazteria eta kirola departamentuko diputatuak aurkezpena egingo digute barkatu. Eta ondoren datorren programa hauxe izango da bai, aurkezpen horren ondoren nik labur aurkeztuko dizuet kultura saretzen 2016an ematen ari dena edo zertan gabiltzan. Horren ondoren Uxune Alustizan ere lankideak aurten martxan dagoen proiektuaren berri emango dizuet. Kultur proiektuek ze ekarpen egiten dioten gizarteari, parte hartze departamentoa edo zuzendaritzarekin batera martxan dagoena. Eta hor talde dinamika bat egingo da, bai, zuen ekarpenak eta jasotzeko. Ondoren kafea hartuko dugu, eta kafearen ondoren meta ekimenaren berri jasoko dugu, bai. Mari Jose Telleriak Aldundiaren izenean edo, Maria García Perulerok Goteo enpresati dator, eta berak azalduko du nolari diren egiten, eta gero bi proiektutako kideak izango ditugu, beraien esperientzia kontatzen. Eta bukaeran bisita gidatua egingo dugu Ingartza monumentu multzoa. Bai, hori izango da gaurko programa, eta besterik gabe, zuek bi emango dizuet hitza. Bueno, nik bi hitz bakarrik, nik ez dut mikrofona dut behar, bi hitz bakarrik, lehen esan daten atean nintzela, esan diet bi hitz izango dutela, ongi etorriko. Nahiago. Benetan guretzat, postasuna da. Zuek hemen ikustea gehien bat, partekatzeagatik, behasen dugun, ez dakit, monumentu multzo ederra hori. Gure jatorrizko eta abiapuntu izan daiteken puntua da, berbalko ez da mendialden, baina gero kafe eta gauza guztiak sortu zieneko eta intzineko historia eta abiapuntua den Ingartza honetan. Eta partekan egin dutzuekin baita ere, behasen darren dugu beste ezaugarri bat. Dala, belainotik eguzkia pasatzea zerren, gointaneetan zarete eta eramaik aldea, suerte pixka batekin, ikusiko zuen ze kolorea eta ze dertasun hauken inguru guztiak, ez? Eta benetan, eskerrik asko gauzagatik eta disfrutatu zuen goiz. Eskerrik asko zuri, ongitzarri horrean egiten bade mazizue, asingo beha. Bere usteko politiak aprobetxatzea pixka bat, hirugarren bilera kultura saretzeneko bilera esplikatzeko zertan ari gara departamentoan eta zeitzu berrikuntza espero ditugu aurrera eramatea datozen hilabeteetan. Guretzat, nire momentuan ez dakit joan urteko bilera zen egintzan bertan egon, baina ez dakit orduan aurreratu genizuen, baina hilik gara lanean azkeneko hilabete hauetan diputazioak eskaintzen dituen dirulerroen kultur eragileei eta udaletxeei neurri batean ere bai eskaintzen dizuen dirulerroen berrantolaketa batean. Iruditzen zaigu, azkeneko 30-40 urtetan egon diren diru laguntzek nolabait ere ez dutela aldaketa hori eginik izan eta behar dela pixkat begirada berri bat botatzea dirulerro horietara ahalik eta modu egokienean adaptatzeko kultur esparrua, baita esparru askotan ere eman diren aldaketa guztiak ez. Eta alde horretatik, saituko gara azaroaren lehenengo astean, azaroaren 2an egingo dugu bilera bat eta kultur teknikariak dituko ditugu Koldo Mitxelenan, baita kultur eragileak ere bai, baina bertan esplikatuko ditugu dirulerro berri horien notik norako. Azkenean, ez ditugu hainbeste bereiztu nahi disiplina artistiko desberdinen arteko dirulerroak, baizik eta gehiago ondo begiratu, ondo aztertu, zenbateraino
dirua jasotzen duten eragileak ze neurritan edo zenbateraino dauden, ze heldutasun maila daukaten, ez dalako berdina heldutasun maila altua daukaten eragile urteak eta urteak daramatzaten, funtzionamenduan daramatzaten eragileak edo jaio berriak diren eragileak. Alde horretik iruditzen zaigu bultzada bat merezi beharko luketela eta bere esparru propioa eduki beharko luketela emergenteak diren eragile edo iniziatiba kultural. Berrikuntza ugari egongo dira, baina edozein kasutan bilera horretan nahiko genukena da pixkat esplikatu zeintzuk izango dira nondik nolako horiek, ezaugarri berri horiek, eta hortik aurrera baita ere, plazo bat eman eta jakin ezagutu zuen ekarpenak zeintzuk izan daitezke, nola ikusten dituzuen. Ez hainbeste zuei gehiegi ondorioak edo afektatuko dizuelako, baizik eta batez ere zuek ere diru lerro horien ezaugarri edo baldintza berriak zuen inguruan dauzkazuen edo zuen herrietan dauden eragile kulturalei baita ere jakinarazteko. Ez da zuek ere jakin dezazuen estruktura berria zertan da, nola beriztuko ditugu diru lerro horien. Hori batetik. Bigarrenik, gustatuko litzaidake baita ere esplikatzea gordailuaren duela bi urte izan zela lehenengo bilera, kultura sarretzeneko lehenengo bilera eta bertan egon zinaten. Datorren urtera begira gordailuari bultzada bat eman nahi diogu. Oso ekimen ausarta izan zen bere garaian egindakoa Aldundiarena ondare mueblea ere ondo gordea izateko eta ondo kudeatu izateko, baina egia esan, gero horrek eraikina egin ondoren ez du jarraipen handirik izan eta bultzada bat eman behar diogu. Ez da gelditu almazen huts batean, almazen batean, baizik eta hortik atera daitezen politika ondarearen aldetik, jakin badakit museoak eta hainbat alditan bildu dituela, Gipuzkoako museoak eta dinamika berri horretan museoek badakitela programa berriak martxan jarri nahi ditugula eta pieza egitaria edo beste hainbat egitasmo berriekin dugula gordailua dinamizatu eta bertan dauden altxor horiek gehiago ezagutarazi eta mugitu. Eta pixkat Gipuzkoak dauzkan hainbat museotan, baina baita kulturetxeetan edo kondizioen baldintzen arabera leku desberdinetan erakutsi exibitu izatea. Orduan, hori baita ere aipatu nahi nuen zuek jakin dezazuen gordailuaren papera pixkat handiagoa izatera dugula edo datorren urtera begira, presupuestotan ere errekurso gehiago gorde ditugu, diseinatu ditugu pixkat horri bultzada bat emateko eta saiatuko gerala programa bat egiten martxan jartzen eraikinaren parekoa. Eraikina oso eraikin potentea da, oso abantaila eta oso errekurso potenteak ematen dizkigu, gure ondare muebleak ondo kudeatzeko, baina behar duguna da proiektu bat kudeaketa bere horren parekoa edo horren neurrikoa. Gero oso lagun, gustatuko litzaidake baita ere aurreratzea, joan den astean ospatu zela Aldundian arte eta kulturaren kontseiluaren bigarren bilera bat, eta bilera horretan, badakizuen 15 bat aditu dauden lurralde osokoak eta disiplina artistiko desberdinak ordezkatzen duten adituak, eta hortan pixkat jorratu genuen liburu xuri batek antzeko zer egiteko asmoa. Liburu kulturaren esparruan kultura kudeatzeko pistak edo azken batean pautak eta konsejoak eman ditzaken liburu txuri bat. Bilera horretan eta horrekoan bildu ginen lehen aldiz ere agertu zen pixka bat kultur kudeaketa ereduari buelta bat emateko beharra. Azken batean ikusten zen gaur egun kultur egitasmoak, ekipamentuak batez ere daukaten eredua, kudeaketa eredua gaurkotu aldatzeko egitako litzatekeela gaur egun dauden behar berriek, eta agertzen ziren ordutegien kontuak, arduradunen kontuak, aksesibilitatearen kontua, nola lortu dezakegun ekipamendu horiek izatea
neurri batean aksesibleago, erabilgarriago, eta hainbat konturen inguruan iruditzen zitzaigun inportantea izan zitekeela saiatzea liburutxuri bat egitea, nun eta pistak emango ditugun, edo udalerriei, udaletxeei, eta oroar kultur erakundei luzatuko diegun gonbitea zenbait kudeaketan, zenbait berrikuntza egin ditzaten, ez? Eta gero pare bat gauza bat nahiko importantea izan daitekena epe ertainean Gipuzkoa kultura weba indarrean dagoen web hori berritu egin nahi dugu, baina ez bakarrik berritu aldundiak dauzkan edukiak eta egiten dituen ekimenak jakinarazteko, baizik eta gustatuko litzaizuke benetan izatea kultur portal bat, Gipuzkoa mailakoa, nun eta saiatuko ginateken nolabait ere eramaten kultura mailan sortzen diren informazio guztiak eta egiten diren ekimen guztiak bertan ikustarazteko. Alde horretatik guk etxe barnean egiten ari garen lana importantea da gure web indarrean dauden web horiek pixkanaka Gipuzkoa kultura web horreruntz eramateko, alegia ez daitezela egon web horri desberdinak, baizik eta alde neurrian portal bakarra eduki dezagula. Hori importantea izango litzatekeela, bere garaian Eusko Jaurlaritzak egin zuen pauso hori, eta importantea da azkenan erreferente bakarra edukitzea, gero noski museoek eta kultura erakundeek bere web propioa izaten jarraituko dute, baina iruditzen zitzaigun badaudela zenbait atal, dantzan edo museoen esparruan eta ikus-entzunezkoen esparruan agian oso web txikiak direla, oso referentzialtasun txikia daukatena, eta agian danak batuta portal berri eta amankomun bat eduki ezkero, igual efikazagoak izango ginetekela. Alde horretatik, egiten ari gara, ja pentsatzen ari gara web horren estrukturan, eta litekena da, pentsatzen dut datorren urteko bilera beradu izango litzatekeela hortaz, igual lehentxeago, bilera apropos bat antolatuko genduken, edo igual mail bitartez bidaliko dizuegu pixkat estruktura izango litzateken, zuek ere beste kultura eragile batzuk bezala zuen iritzia eman dezazuen, estruktura horren inguruan, eta horrek gero ekarriko du baita ere, momentu honetan aldundiak dauzkan sare sozialetan kontuak gehiagizkoak dira, horre ikusten dugu dagoela sakabanak eta gehiagizkoa, eta eruditzen zaigu importantea dela azken batean Gipuzkoa kultura kontuak eukidezala pixkat medio digitalean, sare sozialetan, elkarrizketa kulturala, pixkat elkarrizketa kulturalen lidergoa edo eukitzen saituako bilateke, kontu hori. Noski egungo dira beste kontu batzuk, kultura erakunde bakoitzak eduko ditu bere kontuak, baina gure esparruan edo gure babespean dauden hainbat kontu eta hainbat sare sozial oso sakabatuta daude, eta egitzen zaigu importantea dela hori ere web horri berri horren aterpean edo bakarra egondatik. Eta bukatzeko apuntetxo bat kultur-dealer egitasmoaren inguruan. Gero igual, metadekin batera igual ez dakituzuek buruan daukazun pixkat azkenean garriko zen ongo diren, baina esplikatzea bakarrik zertan da. Kultur-dealers dira azkenean da lurralde mailan martxan jarri dugun egitasmo bat, eta biztanleek, herritarrek bidalian dituzten beraien errelato motzak, euskeraz zein gaztelaniaz, eta dagoeneko aukeratu dira egun bat, edo dagei bat uste dut, edo aukeratu dira eta aukeratu direla hogeita edo horrelako zer, eta gero horiek egongo dira gure eskura lurralde mailan mugituko diren makina batzuetan. Izango dira makina espendedore batzuk, egongo direnak kokatuta geltokietan edo merkatuetan eta horrelako leku kasualetan edo, eta makina horiek dira kutxan egon daitezkeen zenbakia antzeko makina horietako bat,
eta ateratzen dira mikrorrelatoak, eta mikrorrelatoiek, izena dute noski, herrietan egiten diren taller literarioetan parte hartzen dituzten ikasleek bidalitako neurri batean, bidalitako testuak izango dira, beste batzuetan gitarra interneten bidez ikasmoaz jabetu direnak eta beraien testuak bidali dituztenak, eta oso kontentu gaude egia esan jendeak eman duen erantzunarekin, eta datorren astera begira uste dut ja, martxan jarriko direla makinak 2 hilabete zekulo dira eta urtero jarriko ditugu data hauetan, urrian eta azaroan, 2 hilabete egongo dira, 5 makina dira, Gipuzkoa apaian egongo dira lehenengo hilabetean leku batetan, eta gero mutuko dira bigarren hilabetean beste leku batera, eta hortaz gure asmo izango litzateke datorren urteetan herri guztietara iristea makina horiek, jarri ditzazkegu ambulatorioetan eta horrelako lekuetan jendeak zain dagoen, eta pixkat literaturarekin kontaktu bat edukitzen edo literatura pixkat irekitzeko, eta baita sormen lokala ere, izan ere azkenen testuak herritarrek eta bidaliko dituztelako edo ekiko dituztelako. Eta, nire aldetik, igual komentari bat egitea, urtean oso berezia izan da Donostiak izaten ari da. Donostiak hiriburutza kulturala ospatzen ari delako. Segurazki oso proiektu batzuetan herrietatik igual ikusita izan daiteke urrutikoa edo gehiegi herrietara iritsi ez dena, hortaz abetzen gera ez, neurri batean kultureragileek, lurralde bainako kultureragileek igual urrutasun hori nabaritu izan dutela ez, baina ni jabetuta nago hortik aterako urtean zehar baliagarriak izan diren edo guk baliagarritzat jotzen ditugu zenbait ekimen geldituko direla eta gauzaiatuko gerela neurri batean legaduaren politika horretan edo bakizuaren legadu programa bat egindako dela kultur erakunde desberdinek, bai Eusko Jaurlaritzak, udaletxeak, Donostiako udaletxeak eta baita aldundiak bere egin dezaten exitosoak izan diren zenbait programa eta doetatik bere gain edo aldundiak hartuko dituen programak izango dira gehiago sormenarekin zerikusi edukatenak, ez bakarrik, baina sormenarekin zerikusi edukatenak, eta edozen kasutan hori eta beste batzuk izan saiatuko gera, eta gure egikizuna da eta gure betebeharra da Gipuzkoa lurralde mailan zabaltzek, eta programa horiek alik eta modu eraginkorrenean Gipuzkoa mailan eta Gipuzkoako udalerri guztiei helarazten. Eta nire aldetik, hementxe zeko duke, hendik horrela zeinek hartu behar duen ditza esplikatzeko kultur proiektuen ekarpena, Uxuke, ez da? Carmelen. Lehen esan bezala, kultura saretzen 2016an zer ematen ari dan azalduko dizuet labur, bai? Kultura saretzenen programaren helburu nagusia, beste behin gogoraraziko dugu, udaletako kultura zerbitzuak, ondare, museo eta artxiboetako arduradunen arteko sare bat osatzea zen, hasieratik, eta, ikusten dugu lortu dela hein handi batean. Eta bide batez, zuen eguneroko lana egiteko, behar dituzuen tresnak eta baliabideak ematea aldunditik, bai? Edo behintzat taldeari ematea, banaka ibili beharrean. Aurtengo lan ildoak zehaztu egin direlako, formazioa dugu, proiektuak edo aurten proiektu A dugu, gero isunek azalduko dugun hori, komunikazioa eta iazko proiektu baten ondorioa, bai, praktika honen sisteman proiektutik etorri den lanketa. Eta, hori dena lotzen, bai, egitura badago. Proiektuetan aurten, esan bezala, proiektu bat hori ari gara lantzen, ez naiz gozatuko, gero isunek azalduko duelako, baina lortu nahi dena da, okeraz banago ez dela gero zuzen dugu, kultur proiektuek
ze ekarpen egiten dioten gizarteari, hori neurtzea, hori neurtzeko tresna bat sortzea, bai? Adierazle sistema batekin, eta betiko hori ez, zer moduz eta ondo jende asko etorri da, hortik haratago joatea eta asko zehatzagoa izatea eta ekarpen hori ondo neurtzea. Aurreko urtetakoak hor dituzue, ezagutzen dituzue. Formazio aldetik, aurten aldaketa urtea izan da bai, orain arte emunek kudeatzen zituen formazio saioak, eta aurten formazio saio bat gure eskutan egon zen, uztailean egin zen publikoen garapen integrala formazio saioa, Zarautzen, eta orain udazkenean, datorren astean bertan, eta beste azaroaren 10ean, ibapen bidez egingo dira. Urriaren 24an Euskal Kulturgintza saioa emango du Amagoia Gurrutxagak, eta azaroaren 10ean Uxunek berak berrikuntza kulturan. Buletinetan eta jaso duzue horren berri, badakizue izen emateko epea pentsatzen dut urrikoa ja itxita egongo dela, baina azarokoa oraindik ez dakit, beraz hor duzue aukera. Ikusiko dugu nola egiten diren formazio saio horiek, eta horren arabera datorren urtean nola lan egingo den. Praktika honena, badakizue iaz ere azaldu genizuen batzarrean, zuen eguneroko lanean praktikan jartzen dituzuen praktika on horiek jasotzeko sistema bat sortu zen iaz, bai? Askotan batek egiten ditu bere lanak modu batean, hala behar dutelakoan, eta behar bada ondoko herriko teknikariak ez du ezagutzen modu hori, eta izan daiteke praktika on bat beste guztiek zabaltzeko modukoa. Iaz sistema sortu zen detektatzeko eta gero zabaltzeko, eta aurten horretan ari gara, bai? Lid eta biok ibili ginen irailean zerrenda osatzen, zuei ere eskatu genizuen ekarpenak egiteko eta jaso genituen gaina emailez ere batzuk. Urrian, baina oraindik egiteko daukagu, taldetxo bati eskatuko diogu zerrenda horretatik 3-4 aukeratzeko. Azaroko lehenengo 15aldian, 3-4 horien jabeei edo eskatuko diogu fitxa bat betetzeko, iaz proiektuan sortu zen fitxa bat betetzeko, eta azaroko 2. 15aldian zabalkunde egingo dugu. Izango da, proba bat, ikusiko dugu, ondo zabaltzen den, balio duen, baloratuko dugu, eta ondo funtzionatzen baldin badu, eta praktika on horien zabalkundeak zerbaiterako balio baldin badizue, hola egiten jarraituko dugu, identifikatu, fitxak sortu eta zabalkunde egin. Eta komunikazio aldetik, intraneta hor dugu, kultura saretzeneko dokumentuak, formazioetako aurkezpenak, proiektuetan erabili diren dokumentuak, gogoratzen duzuek gizarte segurantzarekin nintzen buelta ematen dituen, eta sortutako dokumentuak, eta hori denak hor daude, kontaktuen zerrendak, estekak, biltegi lan hori egiten du intranetan. Bestalde, buletina dugu, aurten itxura berrituta, eta maizago gainera jasotzen ari garena orain udazken uda ondoren bintzat, hor duzue irailean edo bidalitakoaren irudia, eta gero badakizue posta hor dago, kultura saretzen abilduak gipuzkoa.eus, edo zein zalantza edo zein galdera bat imaduzue, badakizue nola jo ezak. Eta lehen esan bezala horri eusten edo egitura badago gain. Batzar orokorra, hau, urtean behin egiten duguna, programaren berri izateko eta aldi berean elkarren berri izateko, batzorde eragile badago, politikariek eta aldundiko ordezkariek osatutakoa, eta batzorde tekniko badago, aldundiko kidez osatutakoa, eta udaletako, artxiboetako eta museoetako, ez dut uste orain inor dagoenik, teknikariez osatutakoa, esango du batek alde teknikoa edo daramala, eta besteak ardura politiko edo erabaki politiko horien ardura. Eta besterik ez, hori da kultura saretzen aurten ematen ari dena, ikusiko dugu urte bukaera arte zer ematen duen, eta hurrengo urtean zer emango duen. Uxuneri emango diotitza, proiektu horren berri emateko, eta berak zaleko du gero talde dinamika bat egingo du.
kafearen aurretik. Beraz? Egun on danoi. Karmelek esan bezala, aurten martxan daukagun proiektua zantzera nator ni. Kultura saretzenen aurreko urteetan, formazio saioez gain, eta jarri izan ditugun dinamika eta foro desberdinez gain, hainbat proiektu jarri ditugu martxan. Proiektuen asmoa da eginez ikastea lantaldean emaitza bateraino iristea eta bere emaitza hori denei zabaltzea behar duenak erabili dezan. Orduan, lantaldeak sortzen dira, interesaduenak izena ematen du, eta behin proiektua bukatzen danean eta bere emaitza daukanean, taldea desegiten da eta kito. Horrela urtero egin izan dira 3 proiektu, bataz beste 3 proiektu. Eta hor beste urtetan egin izan da bai herrietan diru laguntzak banatzeko erabiltzen dituzten irizpidea pixka bateratu eta denentzako referentzia gisa baliagarri izan dadin halako txostema sortu gendun. Edo sortu zen baita ere udaletako kultura sailak, arloak, departamentuak edo, horiek pixka bat ze eginkizun izan beharko lituzketen edo olako definizio txosten bat, teknikariaren profilerako hainbat ideia botatzen ere saiatu ginen, eta erreferentziazkoa hori ere. Karmelek esan duen bezala, intranetean dago dokumentuen atalean hori dena, orduan egin dut sartu eta gaika dago banatuta eta hor daukotzu materiala erabili nahi dute. Orduan, hauten proiektu bat jarri dugu martxan. Kontatuko dizuet, ordu bete 11 arte eta 11etan egin dugun atsedenera bitarte gai hau landuko dugu, aurtengo proiektua. Eta hemen, egingo dudana da pixka proiektuaren kokapena, gero, adierazle marko hori bera, orain arte lantaldeak garatu duen eduki guzti hori azalduko dizuet, eta ondoren talde dinamika bat egingo dugu zuen iritzia eta ekarpena jasotzeko. Eta horrela, 11etan atsedenera jugo gara. Orduan, zer da proiektua? Karmelek sarreratxo bat egin du, hemen ez dugu nahi sortu adierazle sistema bat 200 adierazle izango dituena. Azkenean eguneroko gure jardunean, bai museoetan, bai udaletan, gure kultur jardun hori, gure zerbitzuak, programazioa egunero baloratzen dugu. Hainbat datu jasotzen dira, orduan, hau ez dator hori ordezkatzera edo. Honen helburua da, kulturak duen balio sozial hori aitortzea. Hau da, kultura ere inbertsio gisa erakusteko balio dezaketen hainbat adierazle definitzera gatoz. Hemen ez gara hasiko neurtzen zenbat lagun etorri den ekintza konkretu honetara, baizik eta hori ikusten duzuen bezala gure urteko jardun osoa modu orokor batean baloratzeko balioko digun adierazle sistema bat nahi dugu muntatu. Sinplea eta erabilerraza hasiera batean eta proba batzuk egin ondoren egokitu beharko duguna. Orduan, ideia horixe da. Azkenean, gure jardunaren norabidea, kultur politika ditu diezaiok eguna, edo bakoitzak bere erakunde edo bere egunean aplikatzen duen politika edo norabide hori pixka bat zuzentzeko balio dezakeen adierazle sistema ari gara muntatzen. Orduan, hemen egongo dira bai adierazle kualitatibak eta kuantitatiboak. Orduan, helburu horixe da. Zerbait simplea eta erabilerratza. Orduan, esan bezala, aurreko urtetako proiektuak bezala, ere lantaldean ari gara aurrera eramaten, proiektu bakarri izango zenez, honi dimentsio handiago eman diogu, beste urtetakoa baino proiektu
sakonagoa ari da izaten, dedikazio handiagoa ari gatzaizkio ematen, eta modu parte hartzaileagoan edo bideratzen ari gara. Horregatik, partaidetzako zuzendaritza ere parte hartzen ari da proiektu honetan. Lantaldean teknikari bate parte hartzen du, eta beraien ikuspegia ere ari gara txertatzen hemen, orduan lantaldeaz gain, gaur zuek izango duzu aukera zuen iritzia emateko eta hala zuen ekarpenak ere gu proiektuan txertatuko dugu. Orduan, lantaldean hauek gaude, Imanol Galdoz, Donostia Kulturatik, Guain Atxoteki Orioko Udaletik, bera kultur teknikaria da, Socorro Romano Untzi Museotik, Donostiako Untzi Museotik, Lidea Arana, Aldundiko Kultura Sustapen eta Edapeneko teknikaria, Ramon Martín, Oñatiko Protokolen Artxibo Historikotik, Laura Langa, Errenteriako Udaleko kultur teknikaria, Garbina Aramendi, Aldundiko Herritarren Partaidetzako zerbitzutik, eta gero ni pixka bat bideratzaile lanetan, eta nire musika kontrastetan biok komunetik. Orduan, esan bezala, gaur egingo dugu, orain arte egindakoaren berri emango dizuet, edukia, zer atera dugun, adierazle marko horrek zer eman duen orain arte, eta ondoren talde dinamikan, pixka bat zuen iritziak eta ekarpenak jasoko ditugu. Orduan, sartuko gea, adierazleen marko horrekin. Arra lortzen duen ondo azaltzea, bestera Ramon hemen dago, eta bueno, gero talde dinamiketan eta, erazin izan animo zozi, jugo gakuntzen pixka talde baita ere, eta hemen ere, mikrofona badaukagu edo zen gauza, kaldetu lasai, bale? Orduan, testu inguru batetik abiatu ginen, pixka bat egin hausnarketa, akordatuko zen, lehenengo bilerare izan zen pixka anabasa, eta hor bintzat testu inguru batean kokatu ginen, eta nahi duguna da, kulturak dituen onura kolektibo horiek pixka bat azaleratu edo aitortu. Badauka, kulturak gizarte itzulera bat edo retorno soziala, inbeste alitzen zuten den hori gizarte itzulera kulturarena, ez dugu ezer asmatu honetan, hainbat erakundek aitortzen duten zerbait da. Kulturak ere baduela gizartean eragin positibo bat, eta hainbat balio sozial ere sustatzen dituela, edo lako aitorpen bat, nazioarteko aitorpen bat badago, ez da. Orduan guk nahi dugu hori pixka bat azaleratu edo hori agerian jarri. Orduan, gizarte itzuleraren kontzeptuak besteak beste hartzen ditu bai partaidetza bera, edo inklusioa, demokrazia, lurraldetasuna, ingurumena, hor daude hainbat adierazle sistema talde eta erakunde desberdinena, eta hortik gu egiten ari garen ariketa da guk zer nortu nahi dugu, eta horren arabera guazen eginda dagoen lan guztietatik aprobetxatu dagoena eta ez asmatzea zerbait berri baizik eta bintzat nazioarteko termino horietan edo enkaje horietan ibiltzen saiatzen ari gara, baina beti ere gurera ekarrita. Orduan, honekin azkenan gizarte itzulera hori edo aitortzen badiogu, ari gara aitortzen kulturaren balio hezitzai hori, gizartea eta ekonomia garatzeko duen gaitasun hori, orduan, zentzu sozial hori erakutsi nahi dugu baita ere, eta besteak beste, jarduera ekonomikoa sortzeko duen gaitasuna, eta hainbat puntu. Orduan, herritarren behar eta eskaerei erantzuten diogun momentutik, kulturaren balio sozial hori erakusteko gai izango gara, eta lako testuinguru batetik abiatu ginen. Orduan, erabili ditugu, esan bezala, hainbat ikerketa oinarrian, hor dago UNESCOren kulturaren agenda 21 egitasmoa, hor barruan eta hainbat ikerketa daude, eta besteak beste, adierazle sistema, gizarte itzulera, eta hainbat txosten erreferentziazko daude. Gero, badago Espainian Asociación de Municipios y Provincias,
Eta horrek ere duela urte batzuk, eta hor parte hartu zuten bai Donostia Kulturakoek, Bilboko Kultur Teknikari batzuek, eta gero Espainiako asoziazio horretan dauden beste hainbat hiriburutako teknikarien artean egin zuten UNESCOren programari pixka bat egokitu eta adierazle sistema proposamen oso potente bat udal mailarako. Hori ere iturri ona ari da izaten, gero Eusko Jaurlaritzaren kulturaren euskal behatokia beste hainbat datu estatistiko eta ikerketa eta azterketa lan dauzka eginda, eta horiek ere ari gara erabiltzen, hor batez ere gizarte itzuleraren kontzeptuarekin lotutako faktoreak ari gara aztertzen. Baita ere diru laguntzak eta ematerakoan bai aldundiak edo bai beste erakunde batzuek erabiltzen dituzten balorazio irizpideak, zer baloratzen den, diru laguntzak emateko. Eta eta gero Katalunian kulturako datu estatistiko eta adierazleetan esan daiteke pauso pare bat aurrera godoazela, eta orduan hango beste hainbat ikerketa ere ari gara erabiltzen iturri gisa. Orduan, esan behar da baita ere, gehienek erreferentzia gisa UNESCOren kulturaren agenda 21 erabiltzen dutela oinarri gisa. Gure hortik ari gara pixka bat edaten. Orduan, zein da gure markoa? 3 oinarri nagusi ditu, 3 faktore deitu diogu, oraindik terminologia zalantzan daukagu, faktorea den, esparrua den, 3 faktore deitzen zaio nazioarte mailan, eremu hauei edo. Orduan, bata parte hartzea, bestea tokikotasuna eta bestea pertsonen heziketa. Tokikotasuna, lurraldetasuna deitzen zaio bestea hainbat modutan, parte hartzeari ere deitzen diote demokrazia, parte hartzea, hainbat termino daude, eta pertsonen heziketa ere deitzen da garapena, eta, iturriaren arabera aldatzen da terminoa, baina edukiak gutxi gorabera antzekoak dira. Orduan, 3 faktore horiek dira, ikusten duzun bezala oso sinplea. Orduan, orain, bakoitza azalduko ditut. Bakoitzan pixka bat zer garatu dugu. Orduan, parte hartzen sartzen bagara, zein dugu, hor goian ikustituzu 3 bolatxoak hor mantenuko ditut ikusteko nungo den parte hartzen barruan, daude 2 esparru. Orduan, baloratuko ditugun 2 esparru egongo dira. Bat da, ze parte hartze eredu erabiltzen dugun, eta besteak da kulturara sarbidea. Orduan, parte hartze eredua da, honek esaten duena da, gure kultur politika parte hartzean oinarritzen baldin badira, gizarte demokratikoago bat, justuago bat, eskaera eta eskaintzaren arteko oreka lortuko dugula. Horregatik, parte hartzea sartzen dute baita ere, balio sozial hori generatzeko aldagai bezala. Orduan hori, guk pixka baloratu behar genuela esaten genuen, Eta helburua edo guk jartzen geniona zen, batez ere herritarren esaten dugunan, hor daude sortzaileak, eragileak, izan daitezke kultur munduko profesionalak, hor eskaera eta behar horiek, gure eskaintzan islatuta egotea. Igual ez dut esan, baina hau da bakarrik udaletako kultur teknikari entzun dutapa. Honek ere, baliagarri izan nahi du, esate baterako, artxibo batean, nire urteko jardunean ikusteko. Eta nik, nire balio sozialari edo gizarteari egin diodan ekarpen horretan, nola nabil. Eta lagundu ditzaieke baita ere, baloratzen bere urteko jardun horretan, zer moduz dabilen, usaiatuko gara denbora izango ditzeke. Eta gure egun produktiboa, produktibo kulturala, hori dena kontuan hartzen dugun, eragileak direla, hor daude, hainbat faktore egon daitezke. Edo proiektuen bideragarritasun ekonomikoa, egon daiteke, posible ditzateke hemen behasainen guorten bat, bada estremoa jartzeak. Eta gero hurbileko ekonomia edo izango litzateke hemen aitortzea kulturak hurbileko edo tokiko ekonomia horretan baduela eragina. Eta pixka bat aitortzea hor dago zuzeneko inpaktu ekonomikoa eta zeharkako inpaktu ekonomikoa egongo litzateke hemen. Zuzenekoa da kultur munduan dauden
enpresa, profesional eta eragile horien gure jardunak duen inpaktua neurtzea alde batetik, eta zeharkako litzateke kulturakoak ez diren merkatari, ostalari eta bestelako jardun produktiboa izango litzateke. Orduan, da pixka bat aitortzea kulturak ere ze eragin daukan ekonomikoki bai zuzenen eta bai zeharka. Eta hirugarren litzateke euskal kultura eta identitate lokala, hau UNESCO edo segun ze erakundek sartzen du tokikotasunean, beste batzuk parte hartzen, eta beste batzuk ziketan sartzen dute. Orduan, guk sartu dugu tokikotasunean, horrela ikusi dugulako beste baianetan. Orduan, honek aipatzen du batez ere tokiko ondarea eta identitateari eta memoriari lotutako eremua litzateke hau. Orduan, azkenean da ikustea zer egiten dugun, tokian tokiko identitate eta ondare hori bai biltzeko, mantentzeko, berritzeko eta transmititzeko. Azkenean gaur egun zentzua izan dezaten betiko tradizio horiek evoluzio bat egon behar da, berrikuntza bat egon behar da, ezta? Orduan, pixka bat hor nola garatzen dugun tokiko identitate eta memoria eta ondare hori. Izan daiteke tokian tokikoa pehasekoa, izan daiteke bezala hemen bertakoa, edo eduki dezake ikuspegi orokorragoa. Hemen igartza eduki dezake pehasen oso lotutako zerra, eta nolarkin hasten bagara, igual zentari industrialaren, nazio mailako zerbatetan ere, onda daitezke hor oso tokikoa, orokorragoa, edo ja globalagoa. Orduan, tokiko ikuspegi horretan horixe da. Bizka tokiko kulturpolitika bat egitea, hurbileko ekonomiarengan daukagun inpaktu hori neurtzea, eta tokiko identitate eta kultura horretan eragiteko egiten duguna baloratzea. Eta azkenik pertsonen heziketa. Orduan, pertsonen heziketa jarri dugu, hemen esan bezala lehen batzuek garapena erabiltzen dute, hitz bezala, orduan garapena erabiltzako jartzen dute garapen ekonomikoa, gizartearen eta pertsonen garapena eta gizarren garapena, sailkapena ez digu guri asko inporta. Guk nola ekonomiarena tokikotasuna sartu dugun, hau espezifikatu dugu, pertsonen heziketa izango da eremu hau. Eta orduan, esparru honetan, hemen daude beste bi esparru, eta bat da sormena eta bestea herritarren zaletasuna eta kultura ezagutza. Orduan, sormena. Sormeni gabe, sorkuntzari gabe, bukaerako produktuta maitzari gabe, kulturari ez da hongo, esango dugu. Orduan, hemen izango litzateke guk sormena bultzatzeko zer egiten dugun baloratzea. Igual, izan daiteke gure kultur jardunak edo gure zerbitzuek edo gure eskaintzak zenbateko sorkuntza aurkiduen pixka bat baloratzea, gure eraginez sortutakoa izango litzateke. Ez bakarrik sortutako bere kaxa, bere ibilbidea egiten dute, sorkuntza dago momentutik berrikuntza ere egiten da, kuestioa da gure erakundetik edo gure lan eremu horretatik egiten dugunak zenbateko eta bultzatzen den sorkuntza. Hori baloratzea litzateke. Eta bigarren esparrua, zaletasuna eta kultura ezagutza. Hau da, gure bai programazioarekin eta publikarekin daukagun relazioa eta hori pixka bat baloratzeko eremua litzateke hau. Gure kultur eskaintza hortan, heziketa faktore hori eta pertsonen zaletasuna bultzatzeko jarduerak ere egon behar dutela ulertzen dugu. Hemen, hau da, pixkat kritikarako baliabide batzuk emanez, edo ni oso zinezalea baldin manaiz, nola lortuko dugu pertsona hori musika kontzertutara joatea, ezta? Pixkat kultur ezagutza hori, dimentsio hori zabaltzeko jarduera jartzen baditugu, zaletuak, igual, disiplina batetik bestera pasako dira, edo igual ez, edo pixka bat hori baloratzea, gure kultur eskaintzan kontuan izaten dugun jendearen zaletasuna eta kultur ezagutza hori handitzea, ezta? Horrekin lortuko dugulako ere pixkanaka publikareagotu edo ez. Orduan,
Laburtuz. 3 borobitxo horiek hauek dira, ezta? Parte hartzea, tokikotasuna eta pertsonen heziketa. Eta esan dugu bakoitzean ze esparru lortuko dugu. Ikusten duten bezala markoa oso sinplea da. Vale, gero kontua da bakoitzaren barnean zehatz zer lortu nahi dugun, adierazlea halakoa edo estelako izango dela. Hortxe da gualdea. Orduan, hauxe da markoaren eskema edo laburtuta. Orduan, oain, azalduko dizuet, behar bada, neurtuko genukena horixe izango litzake, hor pixkat. Nabarmenduta dauden faktorea parte hartze eredua, kultura desarbidea, guk ja lantaldean proposatu dugu hor zer lortu behar dugun, zehazki. Ja, maila horretaraino ere iritsi gara. Orduan, lantaldean, gaur nahi dugu, maila hori pixka batzuekin baloratu talde dinamikan, orain azalduko dizuet zein dan, zer baloratu nahi dugun hori, zer proposatu dugun, zuen ekarpenen arabera moldaketak egingo ditugu, eta aurten iritsiko gara, honela nahi pixka bat dokumentu batean forma ematera, eta gero aplikazioa begira, datorren urtean maklar egin barko dira. Proba batzuk, egokia den, ez den, egokitzen dugu beraz. Proba horiek eta egin bai, baina aurten batez ere, aplikazio horren ezaugarriak, derrigorrezko izan bat ez da, erreferentziazkoa bakarrik, hautazkoa, ze ibilbide eraman behar du, hori dena proposatzera iritsiko gara, baina martxan jarri oraindik ez da egingo. Orduan, aurten horraino iritsiko gara, adierazle zehatzak definitzeraino, hori dena txukun eta azalpen guztiekin jasotzeraino, eta horren aplikazioa datorren urtean nola izan daiteke proposatzeraino. Horraino iritsiko gara aurten. Orduan, esan duguna, iritsi gara proposatzera bakoitzen zen lortuko dugu. Ikusten duzu eskema berdine da parte hartzea. Parte hartzen esan dugu 2 gauza baloratuko ditugula, parte hartze eredua eta sarbidea, eta orduan bakoitzen zer nahi dugun lortu. Orduan, hemen sartzen gara pixkat edukitan, eta hau lantaldean eztabaidatuko dugu, gero. Orduan, parte hartze ereduan, pixka bat guk herritarren proposamena jaso izana, baloratu nahi dugu, eta ez behar bada, zema bide jarri ditugu edo, ze suposatzen da proposamena jaso baldin baditugu, horretarako bidea jarri ditugula. Esan bezala, sinpletik hasi nahi dugu, eta pixkanaka gero nahi adina adierazle dauzkagu hau neurtzeko orduan aukerak eta bat egin dugu. Eta bigarrenik neurtuko genuke proposamenak gure eskaintzan txertatu ditugun ala ez. Gero horretarako adierazlea bat. Kulturaren sarbideari dagokionez, hemen lehen aipatu dizudan bezala daude gauza piloak, inklusioakin lotuta, bazterketa egoeran dauden kolektiboak, ingurumena, daude gauza piloak, guk egin dugu pixka sinpletu eta guretik abiatu. Orduan, prezio politika, jarri dugu pixka prezio politika bat badaukagun ala ez, pixka baloratzea, edo egiten den beste gabe denei prezioa jarritakito edo denan ebalde, edo egokitzen den ezakite publiko segmentu nahi edo. Gero, zerbitzu osagarriak eskaintzen ditugun, ala ez, hor daude esan duguna, izan daiteke kulturekintza baten bueltan, umen zaintza zerbitzu bat eskaintzen, parkinerako erraztasuna, deskontua taberna batean gero, eta horrelako gozak dira zerbitzu osagarriak. Gero, komunikazio segmentatu egiten dugun, ulertzen dugulako, komunikazio parta bakarra eta denentzako, ez duela inbeste gizartearen, ez duela inbeste egokitzen gizartearen beharretara. Orduan, ea kontuan izaten ditugun, publiko desberdina dauzkagula, bakoitzari egokitutako komunikazioa egiten dugun. Eta teknologia berriak erabiltzea, hemen mundu digitalaren hori baloratzen da leku guztietan. Orduan pixka bat, erabiltzen dugun ala ez, portzentajeak, eta horrelako gauza batzu baloratzen nahi ditugu. Ulertzen dugulako teknologia berrietarako saltoa ere, badela balioa sortzen duten. Tokikotasuna, lehen aipatu bezala, hemen dozkagu 3 esparru baloratu nahi dituguna. Orduan, tokiko kultur politikan, oraingoz, esan dugu baloratuko dugula pixkat ekonomikoki
zenbateko dimentsio hartzen duten gure proiektuak. Ez dakigu bataz besteko batekin kalkulatuko dugun, edo nola, gabiltza, baina azkenean guk antolatzen ditugu jarduerak gure eragin esparrura egokitzen dira, edo gure aurrekontuaren ehuneko 80 eramaten du proiektu bakar batek, edo pixka bat hori nahi dugu baloratu, tokiko ikuspegi hori badaukagun ala ez ikusteko, ze itxura hartzen du, eta zer esaten duten taldeka. Pero hurbileko ekonomia lehen esan dizuet, zeharkako inpaktua eta zuzeneko inpaktua nahi ditugun nortu. Esan dagoa zeharkakoa da, gure jarduerak sortzen den merkatari, ostalari eta honengan sortzen duen izan daitezke bai mozkinak irabazteak, edo haiekin lantzen aldugun eskaintza hori, beraiek ere igual urtegi zabalagoa izaten, ez izaten, hor valorazio desberdinak daitezke, eta zuzenekoa esan duguna. Hori da, kultur munduko profesional eta enpresa eta komertzien jardunean guztamateko eragina daukagu. Eta euskal kultura eta identitateari lotutakoa, izango egiten deke, memoria eta ondarea ikertzea, babestea, mantentzea eta zabaltzea, arlo horretan zer egiten dugun, eta kultura horren garapenean, lehen esan dugun bezala, evoluzio bat, berrikuntza bat, mandalin zer egiten dugun, eta horren transmisio bat ondaren zer egiten dugun. Hori izango dutare. Eta bukatzeko, pertsonen heziketan, esan dugu baita ere, bi esparru zeudela, ez da? Sormena eta zaletasuna eta kultura ezagutza. Orduan, sormenean nahi duguna da, herrian dagoen sorkuntza maila hori neurtu, baina gure jardunaren eraginez sortu dena. Artxibon kasuan izan daiteke, bere zerbitzuaren bidez, sortu den ikerketa kopurua, direlako ikertzaia, gure artxibora, ez emako itxuitaritera, eta edo gure herri antolatzen ditugun tailerretan, sortu da, makina pintura tailerra baldin badaukagu, gure erakusketan bazen bat pintura sortu den, eta hortik gehiago gure jardunaren eragina. Eta zaletasuna eta kultura ezagutza, hor alde batetik programazioan daukagun aniztasuna, nire baloratu, eta hor sartzen da bai disiplinen arteko oreka, sartzen da kultura artekotasuna, sartzen da genero berdintasuna, sartzen da gazteak, gazte egiteko programazio bat, behar bada ohiko lekuz kanpo ere programatzea, holako zile gauza, eta kritikarako baliabideak ematea, hau esan nahi duguna da, honekin ze ekintza osagarri edo heziketa jarduerak direnak, zenbat antolatzen ditugun, baina baita ere ekintza osagarri gisa zenbateko informazio ematen diogun jendeak ulertu dezan, programatu dugun edo ikustera doazen ikuskitzun hori, ulertu dezaten. Horrek bultzatuko duelako jendeak beste disiplina batzutara ere aletzea, ulertzen baldin badu joango naiz, baina bestela behar bada nik ez dut hori guztoko ternezkoa nozta, baina hori ulertzeko eta interpretatzeko baliabideak ematen badizkiogu, bultzatu dezakegu zaletasun eta kultur ezagutza hori. Orduan, talde dinamika. Ordu erdi eskaz daukagu, asmoa da 6 taldetan jarriko behar. Orduan, ez dugu dena landuko, enduguna da gaika banatu dugu 6 gai. 6 talde, 6 gai. Bestela, dena komentatzeko astirik ez du ematen. Orduan, ideia da 6 taldetxetan jartzea, idazkari bana izendatzea, eta hemen paperean daukagu, bakoitzari zer gai tokatu zaizuen, eta hor eztabaidatzea gai horren inguruan. Beste baten inguruan nahi dutela ez egin, eztabaidatzen. Baina plenariorik ez dugu egingo. Helburua delako ekarpen zehatz horiek jasotzea. Orduan, deskuidoan norbaten egin jakin beste taldetan zer ditzen dugu, txedenean kafe garaian nintzen dugu.
esan bestela, 6 talde egingo ditugu, sokerrezpan hau, 50 lagun daude. Gutxixeago igual. Izango liteke, 7-8 laguneko taldea egitea. Jarriko gineake, borobien, izendatuko dugu idazkari bana, eta emango ditugu ordu. Iritzi orokorra eman nahi duzuela, iritzi orokorra eman. Guk talde bakoitzak gai bat proposatu ditugu. Gai horren inguruan sakontzen duzuela oso ondo, galdera orientatibo batzuk jarri ditugu, eta azkenean da zuek ze iritzi duzuen honen inguruan, sakonagoa izan barran eztan, edo gai konkretu horretan zer neurtuko zen duketen. Horixe izango da talde lana gaurko. Jarraitu dugu, goizarekin eta meta proiektuaren generazio horrekoak aurkezteko txanda, gurekin Maria Ferulero, bera Malagakoa, bere jarduna eraz izango da, eta berarekin batera Izaro, ametsbidekoa, eta Iñaki Altabosera proiektua, amets berokoa. Badakitz bat horretan gai agurten dela, hainbat proposamenak edo dekuntzak jarri zirela mai gainean, horiek kontuan hartuko dugu datorren urterako, eskarmentu politi izan da leheneko edizio hau, eta espero gero bizita itxeko aukera izango dugunez, hemen esan da poti, ziozer gehiagoa egitaratzia, eta dago ikastia bide horretan. Beste bai. Pues me toca. Gracias por invitarme a explicar la iniciativa Meta. Creo que esta va a ser la única presentación que vamos a hacer. Con disculpas de antemano, yo soy de Málaga y vivo en Barcelona, que tengo una mesa. Bueno, como supongo que ya introdujo María José, yo trabajo en la fundación, es una fundación sin ánimo de lucro, la Fundación Goteo. La Fundación Goteo tiene una plataforma de crowdfunding, de micromecenazgo online, que bueno, es goteo.org. Hacemos muchas cosas, principalmente financiar proyectos o ayudar a proyectos como los de ellos a financiarse a través de donaciones online, microdonaciones normalmente, de medio 50 euros más o menos. Afortunadamente hay muchos mayores y menores también. Entonces, bueno, ese es el foco principal, pero además, de acuerdo con la misión de nuestra fundación, tratamos de ofrecer otro tipo de actividades alrededor de la financiación de proyectos que involucren al mayor número y variedad de actores posibles. De ahí que trabajamos también con instituciones públicas. Meta es una de esas iniciativas, nosotros llamamos de match funding, porque son aportes multiplicados que hacemos con instituciones públicas. Esta es la 9ª iniciativa de match funding que desarrollamos, la primera con la dedicación de un curso, también la más grande en tamaño, en dinero, en volumen de proyectos. Y la verdad es que hasta a día de hoy ha salido muy bien. Todavía no han acabado las campañas, pero ya los indicadores han salido bastante bien. Bueno, el concepto base de la convocatoria de match funding es que cuando los proyectos salen a una campaña, ¿conocéis el crowdfunding? ¿Os habéis familiarizado? ¿Habéis donado alguna vez algún proyecto? Vale. Pues cuando sale una campaña, por cada euro que un ciudadano aporta, la Diputación pone otro más. Lo va multiplicando gotita a gotita hasta que llegan a sus objetivos, ¿no? Entonces, bueno, es bastante potente la fórmula porque mezclamos el respaldo institucional, es decir, uno por detrás del ciudadano, escalando, el compromiso cívico, la ciudadanía se involucra y participa en el proyecto, y el retorno social, que eso es un característico de Goteo, que estos proyectos formulen un retorno que luego queda para que se pueda tirar de ese trazo y ver qué ha pasado con el proyecto. Pero bueno, el hecho de que seamos fundación una empresa también supone como bastantes ventajas en la fórmula, efectos prácticos, pero también bastante coherencia a nivel de ejecución administrativa. Nuestra fundación quiere contribuir a una mejora de la economía hacia un modelo económico ético y colaborativo, más ético y colaborativo. Y en esa línea, pues bueno, tenemos la herramienta online y alrededor de ella pues, trabajamos con una política bastante fuerte de datos abiertos, se publica y se hace referente toda la vida de la plataforma, las cuentas de la fundación. Como somos fundación, cuando los proyectos reciben donaciones, esas donaciones
formaciones son entregables totalmente para aquellos que declaren en España o en algún país que el certificado valga para entregar. Hacemos formación alrededor del crowdfunding y demás. Impacto social, nosotros pedimos a los proyectos que definan un retorno colectivo que quedará para quienes hayan donado y quienes no hayan donado, para toda la sociedad. Y bueno, trabajamos de forma bastante horizontal y distribuida. Tenemos sede en Palma, Barcelona, en Madrid, nos movemos mucho y nos va más por competencias que por jerarquía. Este es el modelo de la fundación y la actividad principal de la plataforma es micromecenazgo, ¿vale? Así es como luce unas 4 campañas de las más de 700, casi 800 que llevamos publicadas en estos 5 años, de muy diferente tipo. No solo financiamos cultura, cultura es la categoría de proyecto que más financiamos, junto con la social, pero hay de todo. Lo que sí suele pasar es que, aunque la naturaleza del proyecto sea tecnológica o tenga un fin de lucro o sea de cualquier variedad, suelen estar muy vinculadas con el pulso social de ese momento, porque al fin y al cabo es una campaña de comunicación online que tiene que movilizar apoyos de todas las personas que están. Entonces, bueno, pues los proyectos tienen unos objetivos de financiación a los que tienen que llegar, funcionan en 2 rondas, una primera ronda de 40 días hacia un objetivo mínimo de dinero. ¿Qué pasa en esa primera ronda de 40 días? Que si el proyecto no consigue llegar a ese objetivo, se devuelven los aportes. No se efectúa la recaudación, no se hace efectiva la recaudación. Si el proyecto en esos 40 días llega a su objetivo mínimo de financiación que ellos han definido, pasan a segunda ronda y entonces ahí hasta donde recauden. Se llevan lo que han recaudado en la primera y ya hasta donde lleguen. Van hacia un óptimo, que son como costes adicionales que podrían mejorar el proyecto. Más allá del max funding, lo que es crowdfunding en sí en estos 5 años, bueno, pues esto es más o menos el volumen de actividad que nosotros manejamos, ¿no? Es una recaudación ya de más de 4 millones de euros, o sea, de casi 4 millones, porque hay más, pero es un casi. Vamos a llegar antes de diciembre para los proyectos. Vamos a hacer 90.000 usuarios y un 70% de éxitos de proyectos financiados, es decir, 7 de cada 10 se financian con éxito y llegan a su objetivo mínimo. Pues bueno, en esta línea, Meta es, como decía, la 9ª edición de convocatorias de max funding que hemos hecho. Aquí en el País Vasco también hemos trabajado con Innovas, con Innomas, y luego en España con universidades, con gobiernos nacionales, con de todo, bueno, ayuntamientos, todo tipo de temáticas. El foco en cultura Meta lo hace muy particular y también digamos, la dimensión al alcance regional. Era un desafío cuando empezamos porque la Diputación hizo una apuesta muy fuerte, puso mucho dinero para los proyectos en comparación con lo que habían puesto las otras instituciones y era un poco también testear el tejido de proyectos a nivel regional y hasta cuánto no podían materializarse propuestas que no es que no fueran válidas, era que tenía que salir una campaña de financiación online. El crowdfunding no es para todos los proyectos ni para todas las casas. Funcionaba bastante bien. Entonces esto era, de aquí partíamos, cuando empezamos Meta en abril. 70.000 euros para proyectos, 20 proyectos a seleccionar de todos los que se recibieron, formación por el camino para que los proyectos, para que estuviera a su alcance a formular su proyecto en términos de campaña de crowdfunding y el foco en cultura. En cultura de base participativa, no necesariamente con tintes de industria, aunque si alguno lo estuviera, pues también sería bienvenido, pero algo que está conectado intrínsecamente con la sociedad civil. Estoy hablando de la luz. Así es que, bueno, te lo voy a enseñar de hecho en real. Bueno, la convocatoria, tal cual, esto es la fase 1 de la convocatoria, eso sería el periodo de llamada, ¿vale? El periodo de llamada a propuestas. En
En la fase 1 la abrimos el 27 de abril y hasta junio estuvimos aceptando propuestas, pero en un sentido un poco también cumplía con el paradigma típico, el típico de una subvención. El periodo de recepción de propuestas solicitudes era un periodo de trabajo, pero los proyectos que estaban interesados habían una propuesta de goteo, un borrador de campaña y empezaban a trabajarlo con feedback nuestro en los talleres, principalmente en los talleres. El formulario de una reunión de propuestas de goteo está diseñado para que nadie pueda enviar algo que no tiene apenas información. Aún así, hubo mucha gente que se las supo apañar con algo que no tenía esa información, eso siempre pasa. Y hubo propuestas muy buenas también y algunas que no tenían ese potencial de campaña, pero eran bastante valiosas. Durante los talleres de formación que los dimos, el 10 de mayo, eran de dos sesiones, así, el 18 de mayo y 31 de mayo, 31 de mayo y 1 de junio, pues eso, fueron 8 horas en cada taller de crowdfunding intensivas, una parte teórica y una práctica, y en la parte práctica los proyectos que querían presentarse, todavía no estaban seleccionados, crecieron con mucha comunidad. O sea, ha habido como muchos tintes de colaboración entre los propios proyectos participantes. De hecho, hubo proyectos que estuvieron allí en los talleres que luego no han salido a metal y han salido a campaña, han recibido donaciones de los otros proyectos por el museo, ¿no? Bueno, finalmente, en julio comunicamos a los 20 seleccionados, bueno, a mí se todas las fases de la convocatoria, un poco pues en edición había 133 propuestas más o menos, lo que pasa que limpiando lo que no tenía información, pues se quedó en esto. 37 se valoraron porque tenían suficiente información para ser valoradas y luego se seleccionaron 20. ¿Vale? Y luego aquí se puede ver en el mapa de influencia de la convocatoria, pues más o menos de qué áreas se incluyeron los proyectos en aquella fase. ¿Vale? Luego en la fase 2, bueno, se seleccionaron los proyectos, se comunicaron y durante todo el verano, hasta el 15 de septiembre, pues empezaron un periodo intensivo de asesoría con el equipo de campañas de goteo para que la campaña estuviera a punto, preparada para salir en septiembre. Salieron en septiembre, vuelvo a la presentación. Esos son los criterios de selección del proyecto, ¿vale? Como cultural, que fuera viable, que hubiera concreción en el presupuesto, plan de comunicación y significado, eso es una pieza fundamental de la campaña, si no se estrella la campaña, grupos de interés y comunidad de apoyo inicial, recompensas y retornos, los incentivos a las donaciones, calidad, innovación y originalidad, gestión participativa y transparente y origen de impacto en Guipúzcoa, que de oportunidades y las tenemos valoradas. Ese era un poco lo que definíamos en las clases. Del 15 de septiembre al 3 de diciembre, después de esa asesoría intensiva en verano, pues están en campaña, ya han pasado, bueno, quedan 6 días para que termine la primera ronda de 40 días. Básicamente los proyectos van muy bien. Ahora mismo, este pantallazo de artículo actualizado, hay 14 de los 20 que ya han pasado su mínimo a 6 días antes de que termine la primera ronda. Esperamos que salgan algunos más. Es muy buen indicador. En comparación con otras convocatorias ha sido como del 50% cuando es un volumen de proyectos tan alto. Cuando es más bajito sobre estos proyectos, pues normalmente salen muchos casi todos de ellos, ¿no? Pero es un desafío cuando hay tantos en volumen porque también la comunidad es la misma. Si nos dirigimos no a la comunidad local, pues todo esto acaba siendo donaciones de la comunidad. El efecto también en el gráfico de ese que pone 45% es uno de los efectos para mí muy positivos de Max Funding, es que aunque es €1 la Diputación, €1 el ciudadano, normalmente al final lo que consigue movilizar la Diputación, la institución pública que pone el dinero para proyectos, es mucho más en términos económicos que lo que han puesto, ¿no? O sea, no es mitad y mitad, sino que al final los ciudadanos aportan mucho más de lo que la Diputación puede multiplicar. De hecho, ahora mismo, pues eso, ya los proyectos en total ya han movilizado casi 100.000 euros recaudados para ellos, y de esos 100.000 la Diputación solo ha puesto el 45%, está un poquito por debajo de la mitad. ¿Por qué? Porque se activa también el apoyo de la ciudadanía, el impacto va mucho más allá de 2 por 1. Bueno, pues quedan 25.100 euros para los proyectos de ese bote, de ese 30.000 que la Diputación puso. Ahora
devuelven todas las aportaciones, lo que es la parte de la Diputación volvería al bote común de la Diputación y en segunda ronda se vuelve a activar, se vuelve a multiplicar el IVA euro para los proyectos que aún siguen en campaña, que se han conseguido superar su mínimo. Bueno, básicamente es eso. ¿Qué pasa cuando se terminan los proyectos? Bueno, pues firmamos un contrato, la Federación voltea con los proyectos, se le hace un seguimiento durante un año de cómo va la ejecución del proyecto, si han hecho o no pueden hacer, o cómo van los avances de lo que han dicho en la campaña que van a hacer, y tienen ese año para entregar las recompensas y publicar los retornos. A veces damos una prórroga también, depende de la regulación del proyecto, somos bastante flexibles ahí, pero luego en un año más o menos podremos ver el resultado de lo que íbamos a financiar con la campaña. Eso sí, les damos ese periodo porque lo primero para nosotros es que sus facultades puedan trabajar, ¿no? Cuando reciban el dinero que se hace finalizar la campaña y se tramitar el contrato. Bueno, eso es mi caso. No sé si hay algún turno, algún tiempo para preguntas o pasamos directamente. ¿Sí? Si alguien tiene alguna cuestión, una pregunta. ¿No? Bueno, pues entonces voy a pasar la palabra a los proyectos que han venido hoy, que están en campaña. Una ya ha pasado el mínimo, estamos a punto. Eta ordizitik nator, Ametsbide Kultur Elkarten izenen. Eta, bueno, euskera zingoet, baimenak eta, bueno, esan guztionek sorpresa zarrapatu gintula, Ontziko Kulturtetik gaininatik email bidez bialdu zigun kanpaina honen berri. Eta, bueno, animatu ginen, hasiera baten formakuntza hortara jutea. Gu Eibarrean izan ginen. Eta esan formakuntza horien ikuste klabe izan zala benetan guztionekin martxan jartzeko, ez? Guk ez dugun ezagutzen, crowdfundingen inguruko kanpaina hauek entzunda bai ez, musika talde gugaltze ateratzeko, eta hola entzunda duten, baina hortik aurreago ez dugun ezagutzen holako kanpainarik. Eta, bueno, Eibarreko formakuntza horretan egin izan oso saio interesgarri izan zen, oso harin eta jaso puntuk guztiak martxan jartzeko oso adierazgarrik izan zen eta animatu ginen, ez? Eta moduak esan du bezala obradore bat ikiren duen eta pixkanaka gure proiektue garatzen hasi ginen. Igual jarriko duzen momentu baten gure bideotxoa egin una kanpaina honetarako egituko bideotxoa eta hori jarraituko zazatenak, bai? Domingo honen plazan gaude eta zelaguntzarekin batera Euskal Kulturgintzarako erreferentzialtasuna plazanen inguruan sortzea da gure ametsa. Transmisioa. Voluntariotza. Komunikazioa. Barra eta kanpo harremanak.
Euskal kulturgintza eta aisialdia uztartzea. Iniziatzea berriak sortu eta garatzea. Gaztea formatzea. Proiektuaren hastapenetan gaude eta crowdfunding kanpainaren bitartez helburua lokalen egonkitzapena lortzea da. Honetarako zure laguntza behar dugu. Anima zaitez zure ekarpena egitera Goteo plataformako gure proiektuan. Horixe da, gure proiektu labur-labur minutuko bideo baten adierazita. Eta, egia gure proiektu honetan, gu ametxiki izatez, dantza talde bat ere bagea, eta, gure asmoa nola kultura, asmoa edo erronka, kultura erakargarri egitea. Nola erakargarri kultura gaur egungo gazte jendentza bat ez? Herri ezberdinetan etxatzen dut egoerak ere ezberdinek izango dira, baina ordizin bertan ikusten dugu kirolak kriston indarra dautela eta gazte asko kirolea juten dira ez, eta dantza taldetik haratago doan hausnarketa badala ez, ezkenen kulturera ginen artean ikusten dugu, dautela gabezkioi, kirolak erakartzen duen bezala kulturak zergatik ez erakartzen ez, eta hortan benetan saiatu behar diala nola gazte jende hau, nola erakarri kultur ekintzetara ez. Eta pixkat, gure proiektu honekin hori da lortu nahi duguna, edo, baina egia saretzen, aisialdia ere aintzakotzat hartzen dugunez, euskal kulturgintza eta aisialdia bik lerro beren bideratuko dituen proiektu bat eta abian jartza ez. Ikuste ezen bezala, astapenetan gaude eta oraindik, asmo handik die, ideia asko dauzkagu, baina pixkanaka jendea saretzen guazen ginen, jungo urratsak ematen ez. Eta, gure amets utopikoa edo, badau, ez dakite ordizia ezagutzen ez duen, baina badaukagu zine bat, herri antzokia, oso balio handiko eraikina dena, eta haren atzekalden garai baten fabrika gazar bat zan eraikin guztie, metro karratu askoko eraikin bat gure ametsa da hori etorkizuneko gure herriko kulturgune izatea ez. Eta gure oraingo proiektu hau ere kokatu dugu zine horren atzekaldean dagoen plaza baten, Domingo Unanue plazan, hartu dugu propio lokal hori pixkanaka bizi berritzeko eta euskal kulturgintza eta aisialdiaren ingurun erreferentzialtasun bat sortzeko bertan ez. Oantxe, nahiz eta oso zentron kokatu, aparte gelditzen da, jendek ez daude joera Domingo Unanue ingurua juteko eta herriko parken eta zinen arten gelditzen plaza bada. Eta, gure lokal honekin ere pixkat asmoa bai da plaza horren berreskurapena eta bizi berritzea. Eta, dena ondo balin bada etorkizun baten ere, bertako kulturgune hortako parte izatea ez. Eta, Goteoko kanpaina hor bai izan dela, gurire erakutsi duguna, badaudela modu ezberdinek finantziazioa lortzeko eta baita herri dinamika bat aktibatzeko ez. Lehen esaten genuen erakargarritasun horren bide. Ikusiko duzue, jarri ditugun sarik, ezken izan urteetan dantzataldetik atera ditugun materiala armarioetan pilatuta genuzkena, kamiseta, txapela, pañuelok, hori denak atera ditugu eta oso gustoa ez. Egia, nire kasun Manuela izan nun, Goteoko aholkularitza taldeko gidari, eta kaina asko sartu zigun, baina oso asko ikasi dugu beraiekin batean, pixkat komunikazio plangintzaren begira, eta igual guk talde bezala kostatzen duguna, igual epe luzteako plangintza batik enez, hauen gidaritza horrekin lortu dugu, hemendik abendua bitarteko diseinu moduko bat egitea, ekintza plan bat diseinatzea, eta komunikazio baliabideak eta pixka teknologiako mundu berri honetan pausoak ematen eta
oso gustua gaude, uste dugu, lehenengo edizio izanik ekimena oso arrakastatxo izan dela, eta espero dezagun aurra begirare honek fruituk emango ditula, eta ezagunaraziko diela proiektu hauek aurrera eramateko bidez berdin daudela, eta betikoa, askor baldundia eskerrak eman, baina diru gehiago jarri ez gore, ongi etorri izango gara, beti. Eta zuek ere animatu, ekartenak egitea ikustea bideoak, eta eskertzea aurre hemen parte hartzeko aurrera nagatik. Hona etortzearen arrazoi nagusia da eta gure esperientzia inguruen hitz egitea da. Guretzat, proiektua labur azaldu nahiko nuke, normalean zuen berezitu doletzeko eragileak, kultur teknikariak zareten arabera gure proiektu modukoak hartzera ohituta zaudete, eta orduen ezagutzen dituzu proiektuak nola diruz publikoz laguntzeko diren hainbat iturri eta berez, arratzeran bide berriak proiektu eszenikoa da, proiektu musikala, antzerki, dantza eta bertsoa elkartzen duen elkartu nahi duen proiektua, oholtza ganean jartzeko proiektua, eta neurri baten bestean sarean hainbat antzoki sozien daudenei heldu nahi duena, ez. Lehen aipatu moduan nolako proiektua, badauka bere Euskal Herri Elkarte Autonomoan bere finantzazio ohiko diren finantzazioa, bideak bereziki, bai Eusko Jaurlaritzak dituen antzerki munduko antzerki proiektu produkzioetarako diru laguntzak, ero bide zeharkako bide batetik udaletxeak aldundien bitartez hartzen dituzuen bai zuen programetarako sosak eta bar. Zer gertatzen da gure edo zer dela eta gure moduko proiektu bat meta dinamikaten sartuta. Jakin badakizute, berez Legazpik kokatuta dagoen kultur produktora txiki bat gara, Karamanzaren produktua. Eta gure, eta olako proiektua, Lorca eta Lauazeta olerkari bi elkartu nahi izatea, elkartuta inspiratuz sortzen da proiektua 2017, Lauazetaren eraiketan, garren urte hurrena izan da, ohiko finantziaketa zein izan duen. Zeutatzen, babesle potolo batean edo bestean gana, kutsa edo izen bakoitzari zeizkio, ez? Hori izan zen biderik arruntena. Bide hori behin erreta edo behin lortu ez egitea, esan dezagun, Eusko Jaurlaritzan ohikoa duen diru antzerki produkzioetan diru laguntzera orkestea. Ez dizuet dino gauza berrire gazalduko ez nahi dizuet diru laguntzera horietan kompetentzia asko dagoela eta ohikoa diren bai konpainia eta bai produktor euskaldun oso instituzionalizatu dauzen konpainiak beti proiektu oso erakaigarriak eta interesgarriak orkesten duen denean ur moduko produktora txikia eta olako proiektu osoiko bat olako diru laguntzetan lekua tokatzea esan paper erreza, ez? Eta hori da olako baten meta proiektuaren berri izan genuen eta sartu ginean bide hori jorritzeko bide horretan, ez? Horretarako bideo bat eskatu ziguten eta, normalean antzerki produktoroak berez bideoak behin produzio lana hasten danean egin behar lanez, guk aurrez egindako kontzertu baten inguruen edo oinarri hartuta egin genuen gure orkespen bideoa, ez? Ez egin genuen gure lehen azaldu egin dodanez gure eskaintza badauka alor musikala,
dantza, koreografia, badauka testua. Eta orduan, abuztuan plantatu genuen García Lorca erail zuten 80. urte horren egun berean olako kontzertu orkespen bat, ez? Omenaldi kontzertu orkespen bat izan, mente txigilarekoan, ez? Orduan, bide ikusiko dugu, eta hortik aurrera, betari buruz jarritu dendik eritzen. Dice el poeta Lorca, tiembla poco y te contra la altura del río. Se riza el aire gris. Los olivos están cargados de besos. La niña del bello rostro está cogiendo aceitunas. El viento, galán de torres, la prende por la cintura. Eta azken orduan, laztandu nahiela arnasa estua, garaitz abar bila doazen zaldiak. Herriaskatuen egun handi arte. Udan jausnaria zuzentzaren arte, ez hor mariatzez goiz ederra argia, eta baten euna sortuko baina, eudea zurrutxan beste nahi batu, erezik gurenaz lagundu bidean hobi bakarrarte. Dantzagin leiteari naiz pentsatzen baina euskaldun horrez dugula. Zen aitarara, zi aitarara, aitarara, minatela izoio. Zi aitarara, aitarara, minatela izoio. Bueno, berez, antzeman izan dezute danok, memoria historikoan oinarrituta dagoen proiektu bat da, neurri baten, baina memoria historikoa haratago interkulturalitatea berreskurtu edo landu egin nahi duen proiektua, ez? Hori da eta hor ikusi dituzen artistak, eta hori da ez bakarrik musika, baizik eta dantza, koreografia, bertsoa eta testua guztia horrelako estenografia egoki batekin horra agertzen esan, estenografia batekin horbildu nahi duguna. Gure erronka zein da, sarea inguruko hainbat herrietan eta orobat herri guztietan proiektua bideratu ahal izatea. Noski horrek dituen gastuak eta bereziki estenografia gastu aurre egin ahal izateko bide egoten dira, edo katxetari egotzi edo beste diru iturri batzuk lortzea, ez? 6-7 artista eszenategian, mappinez oinarritutako estenografia, eta honek proiektu asko potolotzen zuen, eta askotan zuek behintzat herri
askotan daukazuen aukeretatik atz egiten zuen, ez? Orduan, derrigorrez bintzat ez dena, afila hori aurre egiteko diru laguntza bat edo behar izan genuen. Hor topatu gendu meta proiektua eta dimensioa ikusita, ikusi genuen oso esperientzi polita izan ziteketa, ez? Ez genekien guk krofondu mundua zertzen, norbanakoaren esperientzia kendut, ez da, nire kideak aipatu zunez normalen musika munduan ezaguna, atzeri bat erosi, edo lako sarrera bat, edo lako esperientzi pertsonalak, baina proiektu bat, edo lako plataforma baten eskuetan jartzea zenekien. Egia esan da, lehen momentutik, kriston laguntza izan genuen, formazio mailan eta gero tutoretza, oso tutoretza zorrotzen izan dugu proiektua bideratu izateko, eta gainera tutoretza horrek alegin du, edo bintzat bideratu egin gaituena da, eta nik uste beti olako crowdfundingaren kontuetan, beti diruz hitz egiten ari garen neurrian, baina nik uste bat badagoela beste elementu potenteago bat, ez? Ondo erabilta bintzat izan ezkero. Eta da, tutoretza horrek, hainbat elementu eta eskatzen zigun, baina baita komunikazio estrategia potolo bat lantzea. Egu lako ikastaro askotan egon daude, kulturera gehiago, komunikazioan garantzia, eta baina inoiz ez dugu izan bintzat komunikazio estrategia sendo bat, ez? Eta proiektuen atzean hori bera basegon, ez? Tutoretza horrek eskatzen zigun, behartzen zigun estrategia hori sartzen, ez? Eta orduan nik printzipol baikor moduen dirua lortzearekin batera aipatuko nuke komunikazioa dena, ez? Bai, hortan, bai aukera eta bai gabezia. Guk esperientzia labor honetan izan dugun sentsazioa da Gipuzkoan oroar Euskal Herrin oso esperientzi eskasa dagoela anglikanismo hau erabiltzen digun gainean ez dugu konektatzen mentalki gure Euskaldunok ohitura daukagun beste gauza egitera edo txos nahitea edo bizilat jartzea ikastolarako eta ez dakizet. Eta azkenean ikuste dela askotan gure kultur horretan, gure izaera horretan dagoen ziozer, ez? Eta gogoeta hori dut, zeratik, guri gertatu zaigu, esperientzi gogoan esatea, jende hainbat eta hainbat jendea esatea, eta crowdfunding hori zera, ez da oso azkarra izan behar. Ezagun bat, edo Facebooken jartzen duzunean, edo mezu bat bilatzen duzunean, edo WhatsAppen bitartez kampainatxo bat enteratzen duzunean, eta jende ez hori zer da, hori gauza ezaguna da, dirua eskatzen ari nahi, ez? Hori ez zela, ez? Badazu interneta, zu web bat, hor badagoela horako pentsali hori New Yorken edo Londonen edo Barcelona baten sortu edo erabili dezaten tresna bat dela aldiz Gipuzkoan, eta nik izte hor badagoela salta beharreko arrazitxo bat. Eta beste alde batetik gogoeta hori utziz aldundari edo dagokionari azkeneko gogoeta bat egin nioke, ez? Crowdfundinga eta orokorrean olako weban ikuste dagoela norbanakoari bideratuta, oso bideratuta. Gauko marretan, entzan nire etxea, entzan nire ordenadorea, beratzen dut, egun kabea, ez da gizet, da hor tokatzen dut olako esperientzia, eta nire laguntza, ez? Baina badu da hainbat eragile, eta hainbat gerora olako dinamiketan sartzea, bidea ez dakit, baina komenigarria edo mesedegarria oso izango ziren. Eta adibidez, enpresa mutua aipatzen ari da, ez? Hainbat enpresa daude Gipuzkoa mailan, hainbat dirua erabiltzen dutela eremu sozialan edo kulturalan eta bar, baina ez daukagula inolako esperientzik, ez daukagu biderik, ez daukagu
konexiorik gure proiektu kultura, proiektu txikiak eta mundu horien artean, ez? Guzti adibidez, crowdfunding dinamika hauek bideratu dezaketela aukera, ez? Las cargas. 120 euros que traiga al mínimo, que hace 6 días. Bueno, como ellos han pasado por nosotros esos 20 proyectos que podéis consultar en la página web de Goteo. Hay una buena variedad de proyectos. Desde el principio quisimos darle un enfoque a la cultura en un sentido amplio, en cultura, al fin y al cabo. Y bueno, pues lo he dicho, ¿no? El indicador es muy bueno, van a llegar la mayoría de ellos, van a conseguir sus objetivos y a partir de ahí ya es todo manos a la obra. Una cosa bastante curiosa también es ver pues bueno, dónde proceden los aportes de los proyectos. Tienen aportes no solo locales, te dices, pues si vas a este mapa en la misma página de proyectos, si dices cualquier proyecto y haces tú, puedes ver que no tú sacas una pelotilla en los proyectos aquí, pero puedes ver de dónde proceden los aportes del proyecto que has pinchado. Pues si sigues haciendo zoom, vas a ver aportes que vienen, pues ahora se localiza el aporte. Entonces es como una muestra, es bastante significativo y simbólico del alcance de impacto que queda que la visibilidad que pueden llegar a tener las campañas, aunque la comunidad sólida y base sea la local, ¿no? Bueno, pues nada, muchas gracias por la atención. Si alguien tiene dudas, preguntas o quiere luego acercarse y hablar un poco más del tema, yo estaré por aquí. Galderek ez hau, inok ez hau, ez zalantzan, 50 euroko bilete bat. Horra jartzen den taulatxo horretan ikusten da ezberdintasunak Ciudadanos, Matchfounding eta zein da crowdfunding, matchfounding edo ezberdina da. Hor zegoen irudi hor txertan. Ez, gora hor. Uberan ez dakit dut. La diferencia entre crowdfunding y matchfunding es que en una campaña normal de crowdfunding no hay aporte de la institución necesariamente multiplicando. En Goteo, nada más entrar en Goteo, tienes un montón de campañas que están sumando aportes de sus comunidades y de la gente que, bueno, que empatiza y conecta con ellos y quiere donar. No hay ninguna institución multiplicando cada aporte que llega. Por eso el matchfunding es ese crowdfunding, pero multiplicando cada euro. Porque es un proyecto de todo tipo que están haciendo sus campañas sin multiplicar. Podéis ver en la tabla esta, se puede ver en los proyectos de Meta qué cantidad llevan de Ciudadanos y de la Diputación. Besterik bai? Ez. Eskerrik asko Igoi. Lehen esan bezala, orain bisita gidatu egingo dugu Inartzan. Entzio dezakitzen bat taldetan, edo denak batean egin behar dugu talde batean. Eskerrik asko, dortzagatik.